Aitor Azkoeta naz, Zebirokoa naz eta Artzaia naz, ardiek dekot eta ardi gaztaia egiten dut. Nik egun neguen ardiek etxandeko da, sartxoak egiten dabiz, eta ardiekun kortan dauz eta goizean beharrak egiten dugu goizeti, eta gero beste ardiek hartxoak egiteko dauzenak edo landara ateratzen dugu, beharrak inda gero gaztai egiten aztenaz, eta gaztai hori hilebi garrenean, 60 egun, azoketara aztenaz salduten. Zapaturo Bilbonaren alean egiten dugu, eta emetik dauzen azoketan bebai, aldirezan guztietara joatenaz. Udan gorbeire joaten direz, emetik eroaten dugu soinez, 6-7 bat ordu tardetan dugu ardiekaz, eta gero han egoten direz gorbeien uda guztia. Ardiek hemen landatan, saldaineko landaten egoten direz, eta bedarra jaten, eta hemen ondo dabiz emeti landari landa. Baten batek nire gaztaia edo hartxoak erosi gure badauz, urte guztien eukiten dudaz gaztaiak eta hartxoak, niri gehitu edo nasaldarian ere etorri, edo hortiko azoketan nire gaztaia holarrekoa gehituten da baserrien izena hori eta holan ipini dotzeten.